Pintxo, pintxo, gure txakurra da. Pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data. Pues ya, se lo diré yo esta semana que venga a tocar. Gainera azke batzu txikitxoa da, nagoz igual berro. Berro bagara. Egingo dituelako, baina bueno, Barkatzen dizugu. naiz aldu dana pues egitea. Hori, hau edo egiten. Eta bueno, guk parkea eta gaztelua azalduko dugu, baina batez ere eguzkine. Así que ikusten baduzue, azeleratzen naizela ez nazuela entzuten, favorez, altxa eskua edo esan eguzkine, mantxo. Eta saiatuko naiz, lasaiago hitz egiten eta altuago. Eta bigarren gauza, orain emango dizuegun azalpen txiki hau, Kortesko gizon batek azaldu zigun aurreko egunean, guk hemen izan dugu parkea, beti egon da hemen, 98an erosi zuen udaletxeak, eta 98tik dago irekia, baina guk hori polita, berdea eta ikusten genuen, baina ez genekien barruan zer zegoen. Eta hori, zuek etorri behar zinetela, eta 5.000 metro karratu inguru, eta oso landaredi dibertsoa dago, oso arbol eta landare ezberdinak daude. Egia da, urtarrilan etorri garela, eta ez dagoela politen. Azkenean lore pilo bat daude, orain ez ditugunak ikusiko. Egiten duen beroarekin, etortzen gara arratsaldeko 3:00 eta egon dute hor kantuan ez egiten, fresko itzaletan. Udan sartzerakoan kolore bizi pilo bat ikusten dira. Hor dagoen zubaitz hori, izkina hortan da magnolioa, eta hori lora zuri polit batzuk ateratzen ditu. Eta, zubaizka horiek adelfak dira, ez? Adelfa, baina eriotzorri. Eriotzorri, euskera. Eta udan hau batzuetan irekitzen dute. Konstantinoplako akazia, orain ez dauka lore baina bueno, hori. Ez ez dakit. Lekalea delako. Zagu dekan, ilarrak eta horrelako gauza, baina zuaitz bat ez genekien dekadunak ezkela, eta hau eta dauden beste
maitasunaren zuhaitza deitzen da, eta hurbiltzen bagara ikus daitezke lekak. Orain de hor, eta oso polita da, zeren biozkornako Ez dizuegu esan, urtero parkea erabiltzen dela, bai? Erabiltzen, bueno... hori da klasikoa. Come solo piedra. Ah, igual dago ciego. Egongo da itxu. Harriak ez ditu jan, bakarrik miaskatu. Julen, hau jaten du? Ba, igual hau dago itxua. Hau izango da itxua. Erdiaroan ja egin zuten esitu bezala, eta gero pasako ditugun terrazak uste da fosoak zirela. Erdite handia, eta gero goldeak egon diren, eta justo denbora horretan gazteluaren egitena gorkinak. Bakoitzak lan apurrarekin aurrera dute gazten. Duela gutxi, Europar Batasunak eta Europar Gobernuak laguntzen zuten gazteluaria konpontzeko eta profesionalak hasiko den lanean. Eta horrek dauden bi belatenak egin dute bolondresek, eta gaur erabiltzen zen kotxeak eta gordetzeko. Eta hau da lehen azaltzen dueran hori da kalabozoa eta ziega, eta baina hori zen jaureriaren lehengo ataria. Eta orain gozaltzez, orain goizeko gauzari garrantzitsuen egitera, joko gara denak gozaltzera, taska